Bideotxo motx pare bat ikasketa teknika oinarrizkoenak edo ezagutzeko. Badakit batzuk ez dituzuela beharko, baina igual azkar batean errepasatzea eta ikustea erabiltzen ez dezuen zerbait aukeran erabili dezakezuen edo pentsatzea, interesgarri izan daiteke eta zailtasuna dituzuenentzako, historia, filo, literatura, alako ikasgaiekin, agian interesgarria da begiradatxo bat botatzea. Ados? Venga, guazen ikustera. Hau da, ikusi nahiko nukeena zuekin. Alde batetik, nola antolatzen den ikasketa saio bat. Oso oinarrizkoa da, baina nik uste batzutan ez ditugula gauzak ondo egiten eta horrek zailtasunak sortzen dizkigu. Inork ez du nahi denbora gehiegi erabili nahi ikasten edo lanean, baitugulako bizitzan beste gauza bat egiteko, horrek esan nahi du, aprobetxatu behar dudala denbora hori, ahalik eta hobekien. Hori, behar du aurretik antolaketa bat. Bigarren kontua, bigarren teknika oso oinarrizkoa da irakurketa on bat egitea. Askotan salto egiten dugu hau, eta hau klabea da, ardatzezkoa da, ikasketa prozesuan modu egokien aritzeko. Hirugarrena, hau ere askotan ahaztu egiten dugu edo ez dugu egiten, azpimarratzea. Testu bat, liburu bat, ikusiko dugu. Hortik, bi pauso eman daitezke. Bat, laburpena, bigarrena eskema. Egia da nik laburpena salto egiten dudala pauso bezala, baina interesgarria da jakitea ere laburpenaren oinarrizko kontzeptua zeintzu diren eta nola egin laburpen egoki bat. Eskema niretzako funtsezkoa da. Eskema bat egiten jakitea klabea da. Eta eskemaren esango genuke, maila aurreratua edo, bintzat nire iritziz eta jende askoren iritziz, izango litzateke mapa kontzeptuala. Ditu bereizgarri zehatz batzuk. Horren barruan, zertxo bai zailagoa den eta nik gutxitan erabiltzen dudan, baina justu hemen adibide txiki bat eta oso xumea dakazue, mind map bat edo mapa mental bat. Eta gehiago ere badaude, baina hori dira nik uste edozeinek ezagutzu behar dituen ikasketa oinarrizko ikasketa teknika batzu. Guazen aurrea. Lehenengo, antolaketa. Antolaketa dela eta mesedez, lekua klabea da. Gure burmuina, pertsona guztien burmuina, funtzionatzen du modu batean edo bestean gauden espazioaren eta espazio horren antolaketaren arabera. Beraz, ondo erabeki aukera balikazue, behintzat, nun ikasi eta nun ikasi hori, espazio hori, berdintzait txikia, handia, ertaina da izan behar du espazio bat nun zuentza dago, zuek bakarrik zaudete, eta ordenatuta dagoena, mesedez. Burmuinak ez du funtzionatzen, gauzak desordenatuak balin badaude. Gure burmuina behar du ordena. Hortak ez du behar metafora bezala, desordenatua dagoen espazio bat, desordenatua dagoen buru bat, burmuin bat da. Eta, inberdegu, ari hori askatu. Bigarren puntua, denbora. Hau ja guztiz demostratuta dago, ezinezkoa da, 50 minutu gehienez, jarduera berdina ikasten adibidez aritzea gure burmuinarentzat. Ezin du, ez da kontzentratuko. Epe luzeak dira hauek. Beraz, planifikatzerakoan ikasketa bat, kalkulatu 40 minutu, kalkulatu 45 minutu, gehien ez diodanaz 50 minutu, eta gero 10-15 minutu, atxeden bat hartu. Atxeden hori gainera egiten baizue leku hortatik kanpo, asko sobeto. Ateratzen bazeate pasiatzera, edo behintzat pasilura, edo lehiora, asko sobeto. Egiten ditut 10 minutu, 15 minutu, eta bueltatzen naiz behar balin badet ikasten jarraitu. Hirugarrena, eta gaur egun arazo hau guztio dauka. Ez bakarrik ikasterakoan, baizik eta gure jarduerak egiterakoan, lanean aritzerakoan, edo lagunekin edo familiarekin aritzerakoan. Konektatuta gaude, eta horrek suposatzen du, gure burmuina joan behar dula atentzioa aldatzen, saltoka dabil, ikasi nahi dugun hortatik, dakagun notifikazio berri hortara saiatzen gera bueltatzen, horrek esfortzu bat eta energia galera bat suposatzen du, eta berriz distrakzioa, beste mezu bat edo beste konturen bat. Alba ezue, mugikorra gelatik kanpo. Ezinezkoa egiten mazaizue zeia bizi gira pixkat dependentzian, jakin dependentzia bat ezuela, eta jarri hegazkin moduan, edo saiatu behintzat, alik eta gutxien atentzioa desbideratzen mugikorrera edo besteetara. Balin bagaztua nahi arrebaizpa bat,
molestatzen etengabe, zaila dakazue ikasteko. Vale? Eta azkenik, eta besteak bezain beste garrantzitsua antolaketa bat. Bai? Gure bizitzan eta zuen bizitzan gauza pila dituzue seguro, ez bada entrenamenduan da musika taldearekin entsaioa, eta bestela da amonari bisita egitea, eta bestela da lagunekin aritzea, edo bestela da etzanda egotea serie bat ikusten, edo irakurtzen. Bale? Ondo dago guzti hori, baina kontua da, zuen nahi dezuela, bai, amaitu emaitza batzuk lortzen. Da nahi bat. Ondo dago derrigorrezkoa dela, baina ere nahi dezu ez, da? Matematek ez du nahi, orduan utzi ikasteari eta listo, baina nahi bat dezue, bai, metafora bat jarri ezue, horra esiratik ikusi ezue eta galitzen ezidate zei da pizza hau hemen. Demagun ez dela pizza bat. Demagun direla 40 pizza. Eta 40 pizza horiek dira ikasgai guztiak lehenengo ebaluazioa. Zuek 40 pizza jaine bali baitu zuen 3-4 egunetan, sentitzen dut. Zailtasunez, lortuko dezue. Batzuk lortuko dute, esfortzu ikaragarriarekin eta gero diarrea, botaka eta denetarik egiten. Zuen gorputzarako oso zentzua ez da izango. Zuen burmuinerako ikastea azkeneko egunetan ez da efektiboa, ez da eraginkorra, ez du ezertarako balio eta gero botaka egiten dezue guzti hori azterketan, agian suerteak azue agian ez, baina gero ikasketa gutxi gelditzen da. Gelditzen da, baina gutxi gelditzen da. Sentitzen dut, antolaketak suposatzen du, pixkanaka jun berdegula pizza jaten. Hau da, ikasgaia lantzen, etxeko lanak egiten. Balima ditugu galderak, galdetzen. Eskemak, ikusiko ditugun eskemak, laburpenak eta egunerokoan egiten, hobetzen eta bar. Bai? Hori da zuen lana, hori da tokatzen dena. Bai? Ta hortarako, ondo dator, agenda batean, berdintza digitala, fisikoa edo paper batean, antolatzea zer egingo ez du astean, kokatu dituzuen ekintza guztiak, eta gehitu horri, bai, noiz hartuko zuen tarte bat, ikasteko euskera, ikasteko lengua, ikasteko matematika, historia, gizarte edo nahi dezuena. Bale, mesedez, klabea, 4 puntu hauek, lekua, denbora, distrazioak eta antolaketa. Eintza zuen. Ben, hasiko gara ja teknikekin. Lehenengoa irudituko zaizue deno dakizuela, irakurtzea. Irakurtzea ez da gauza erresa. Bai? Irakurtzerakoan askotan egiten dugu, bai, irakurketa azkar bat eta azalekoa hori egiten baldin badugu. Askotan jazten gara ikasten, bai, lehenengo irakurketa hortan. Ez hasi horrela. Denbora galtzen aizeaten. Modurik hoberena ikasteko da irakurketa azkar bat egitea, adibidez galdera horrena edo gai osoarena, hobe da galderaka egitea, maila hauetan, bai? Eta ideia bat hartzen dut. Claro, importantea, adi egin beharreko irakurketa da. Ez du eztartarako balio, bai, pentsatzen ari bali manaiz, biharko partiduan edo arratsaldean izango dudan lagunekin, irtera batean edo bihar dudan bazkari batean, bai, eta irakurtzen ari bali manaiz, zer ulertu gabe, jakin gabe zertan eginez. Edo kokatzen naiz, eta batzutan ez gera gai izango, ez du balio. Ez da aprobetxatutako denbora. Eta hau, disiplina kontu bat da. Disiplinatu egin behar dezue zeuen burua, hori lortzeko. Importantea da, bai? Naiz eta saiatu, ezin badezue, hobe dakazue 15 minutu, buelta bat ematea jutea edo berdintzeit. Mugikorrean egotea bideo bat ikusten, 15 minutu, eta gero bueltatzea, ja berriz ere, pixka taize hartuta, eta arnaz hartuta, eta gogo gehiago horrekin. Bale, lehengo irakurketa, beraz, irakurketa azkarra. Bigarren irakurketa analitiko bat. Zer esan nahi du analitiko bat? Bueno, pues ja noala, pixkanaka, presari gabe, analizi bat egiten. Hau esaten baizuet egiteko, bihar balin baizuet azterketa, ez du inolako zentzurik, hau ezin dezu egin. Hau egin behar da, materia aurrera egiten duen heinean. Irakurketa analitikoa, zer esan nahi du? Hemen helburua da, ongi ulertzea testuak dioena. Neri izaten diatenean letretako ikasgaietan buruz ikasita nahikoa dela, nahikoa da, igual aprobatzeko, eta sortea balin bakaztu irakasleak talkual eskatzen badu, zuzentzen badu. Baina zune balin baizu gizarte munduan lan egin, nahi balin baizu gauzak ulertu, nahi baizu espiritu kritiko bat garatu, eta hori oso importantea da bizitzako alderdi guztietan, eta edozein profesionalarentzat, eta edozein pertsonarentzat, testuak ulertzea dira klabeak. Testuak, idatziak, ahozkoak, pelikulak,
marketing kanpainak edo sententzia judizial bat berdintzai. Testuak ulertzea da klabea. Hortarako zer egin behar da? Asko irakurri, sentitzen dut, eta irakurri barkatu begirada analitikoarekin. Hau da, lehenengo hitz guztiak ulertzen ditudala ziurtatzen dut. Eta ez badet ulertzen, gaur oso erresa da, ordenagailuan balima zaude edo mugikorrean balima zaude, hiztegi bat bilatu eta zer esan nahi duen ondo ulertzea. Eta ondoren, nere buruari galdetu behar diot, idazleak zein tentzio zeukan. Ze garaiaz ari da, noiz, bai? Non, zergatik, nola, eta ze ondorio deskribatzen dira hortan. Bai? Berdintzait berri diot, literatura balima da, edo historiako gai bat, lehenengo mundu gerra ikusiko dugu gero adibide bat, edo baldin bada, ez dakit zer esan. Filosofiako, ez dakit. Gai bat, edo psikologian, pertsonaren, garapenaren faseak adibidez. Ados? Galdera, noiz, non, zergatik, nola, eta ze ondorio dituen hor irakurtzen ari nahi dutzen hortan. Eta klabea, berriz diot, ez detorri datzi, baina garbi, zer da idazleak transmititu nahi diguna. Egia esaten baizuet, klasean izango dituzuen testuetan oso mamitua dago dena, oso laburbildua dago dena, eta beraz agertzen den euneko oso handi bat, euneko 80 ez dakit zenbatekoa, bai? Oso garrantzitsua da, bai? Porque ja oso laburbildua dago, bai? Orduan ikusiko dugu, ez daudela zatiak nolabait edo rellenoskoak edo ez direnak funtseskoak. Hala ere saiatu berken litzateke, ideia nagusia zein den, ideia nagusiak zeintzuk diren ateratzen. Adituek diote liburu guztiek, liburuetan, bai, baldin badago ideiaren bat, esanguratsu bat, dela bakarra. Bai, liburu bakoitzak ideia bakarra trasladatzen dela, ideia funtsesko bat dagoela. Eta gero, bere inguruan daude beste ideiak, bai, lehenengoa indartzen dutena, kritikoak lehenengoarekin edo erantzuna lehenengoarekin, eta gero deskribapenak, eta adibideak, eta beste mila gauza. Honi ideia, normal izaten da bat. Gu, ideia hori ateratzerik bali makadu, asko irabazi da. Bai? Eta berriz dio, eta horregatik jarri zeu eta maieran asteriskori. Eta ez badute zer ulertzen, orduan, klasean galdetu, ordu pila bat pasatzitu zuen klasean, ez jun adi egonaz bazarete, ez eskatu dena berriz ere kontatzea irakasleari, baina galdetu bitu, irakurtzen aritu naiz, ez da eta hau ulertzen, ez dakit zer esan nahi duen. Gero dituzue, herramienta batzuk gaur egun, internet, bai, bideoak, podcastat, web horriak, nun esplikatzen dira zigur agertzen diren gauza. Hor ikerketa egitea eta hortik zabaltzea da ikasteko modu bat. Ari zarete ikasten, bai, zuen kabuz informazio hori lortzen dezutenean. Vale? Edo pentsatu beharko dut, lehen esan duen bezala, antolaketa horren barruan, momentua hau ote den ikasteko. Ados? Venga, gaurko susten dugu. Urrengo audioan, azpimarratzea. Irakurri ondoren, nola azpimarratzen dugu. Aio!